Ongetorri honadera magerratia! No, ez egiten, zaila bakoitzeko spot desberdin bat, Ja, verdad. Aurrekoan nire gelan, orain nire sukalde. Eta horrengoa, batek daki! Batek daki! Urrekoa gainera nor daki, potente. Bueno, es que ayer, claro, berak ez dakit. Claro, ez dakizu handik zer. Eta, bueno, gaurkoan berriz ere, ez gauz bakarrik. Spidermander dugulako gurekin! Spidermander, la miña. Gure Spidermander maitia. Spidermander, kontuz, Spidermander, zen nola esan daiteke. Hostia, de Marder Mystery. Martin? Claro, Spidermander. Spidermander, norki du Spidermander. Hostia, ez zegoen Spidermander. Oye, norki du Spidermander eta iten duzu Spidermander. Bueno, Ea kometido Spidermander. TikTok baterako ya deko zide. Badaka. Bai. Bueno, saioa ze baino lehen gustatuko litzaidake gure ikusle maitiei azaltzea zergatik gauden nire sukaldean. Ez dakit kontatu nahi baduzuen. Bueno, a ver. Fallos técnicos. A ver, sin más, joan garela Bilborrokera, pues ostiralero bezala, eta noa, eta esaten digu neska, oza, bertan zegoen langilea. Zer zaudete egiten hemen tal? Bueno, ostiralero bezala, saio bat grabatzera etorri gara. Eta esaten digu, ja, baina gaur ez duzu erreserbatuta ni bai, aste hartan ditu nuen gela erreserbatzeko. Ez, nik egin nizun erreserba eta gaur ez duzu erreserbatu. Atxo erreserbatu zenuen eta ni nola? Ke? Marako de monte! Total, gainera esan nion, baina esan nizun, ostia, ni galdetu nizun, esaten neska, galdetu nizun, ia amairuan nahi bazenunka, nik esan nion, ostira lontarako erreserbatzeko podcast gela. Eta zen di, nola amairurako? Eta ni bai, nik uste nuen... igual, nortzin zan bueno... Nik esan nion, ostira ontarako, que igual no pillo lontarako. Es que gainera me acuerdo. Ostira ontarako, eta zen di, nola? Y me dice, amairurako, eta ni bai, porque ni suposatzen nuen ulertu zuela ostirala, eta ostirala zela amairu, ez nuen ez da gutele ikusi, eta ni, pues bai, amairurako. Eta zan di, seguro? Eta ni bai. Bai, noski. No, ja da, unibertsuak nahi du horrelako desberdinak, dinamikoak izatea hori... Total, pues... Abisu bat da, behar duzu hori, estudio berria edo... Igual bai, eramatxago pillo bat, Bilborroken egon gabe, Ja, verdad? bueno, pillo bat. Jo, Saio bat. gogokin genbilen zea, aulkiak eta probatzeko. Ja, gainera berriak zira bizo falta. Ez ditut. Bueno, ya sabe... Nire, zera. Bueno, abas zobea da. Nada más legendario. Marka, bueno, es que no sé. Hau dauka, Bilborroken hau ez dago, Gauz egiten merienda bat, egia esan da. Bueno, kasi gorsaria. Bai, kolakao batxo. Baina, bueno. Berriz ere, gurekin Spidermander. Berriz ere. Hore bat da berriz ere gurekin egotea. Bai, horea. Ai! Pues no sé si bien. Bai. Gainera ja, zuri lugarren handia. Uste kema. Claro, zemanga morikoa... Claro, Blogaz aparte bazena zure lehenengoa izan zen, etorri zinela lehenengo aldiz. 2023. Bigarrena izan zen Mangamoren, eta hirugarrena orain. Oiga. Osea, izan zen... Ze gainera, más o menos, orain izan zen. Lehen aldia 2023an. 2023? Bai, gainera, eske... Izan zen, claro, apirila baino lehen, zer, gero beten itun urteak. Osea, orain... Claro, gainera, grabatu zen adingabeko zinena. Toma. Legal. Mis padres no... No, baina horretan zu firmatu beharko zenuke. Osea, zure agurazek ez dute zer firmatu behar. Amazazpi izan da? Bai, amalautik aurrera uste dut ez dutela... Osa, zuk sinatu behar duzula. Eta zuk sinatzen baduzu beraiek ezin dute esan ezer, Claro, itxon, amazazpi? Amazazpi zenituen, edo rizien. Gainera uste dut amazortzi betuko zenituela gutxi barru. Uste dut. Ke ba? Amasei amazazpi betetzeko. Osa, amazazpi bete berri. Bete behar. Ila bete bat barru. No? Eta orain amazortzi urterekin dago, hemen Spidermander bere hirugarren
saioan, hori zer esan nahi du, jaun Andreok? Osa, etortzen dut usan bai, baina gero hau nintzen? Hirugarren saioa, jaun Andreok! Ez dakit, buruan dira dakar, ez dakit izan. Seguramente se la salten, porque ahora supersticia día. Hostia. Ez dakit beti. Ez... Boa, ez txartzen buruan, pero vamos, ni de... Ba, gero... Egin como... Zera de sí, Coronazio. Bai. La. A ver, es que da meko txiki, Bai. Baina horitzen da, En bai. plan, txarto eskatu genitu. Pero es que tipo... Bueno, ez ziguten galdetu... Su momentu bat. Bueno, jarri zure gustu. Ah, bueno. Osa, bai, pero bueno. Bueno, pero etiqueta... Haciendo desaques. No, hau da parte del... Claro. De la charma. La charma, Horretik, logeran daukat, badaukat hona como un busto de una cabeza eta daukat jarrita una máscara de Deadpool. Nere logeran daukat, armario batean. Ta joan ginenean Mangamorera, eman gizigutenean, gauza hau, ba Deadpoolek daukat jarrita. Horren txapela. Horren txapela. Kenduka dut, bale? Bai. Bueno. Jo, que guai. Ba, Santo Tomasen... Irabaziren maquete erratiko txapel ofiziala. Que no bara ditugu, oza, ditugu pilo bat etxean orduan. Habla mejor que la taza de platino del hormiguero. Bai, Pues Valencia, seguro. O sea, literal. O sea, el hormiguero. Hostia, ¿verdad? Vale, el Osegui, El Osegui. No, es la marquía, ¿qué otro digo yo? A ver, es llegar este tampoco, pero... Bueno, mira, que tiene su cosa. Jo, bai. No, que... Guai dago, bai. Janil la taza del hormiguero egin dezaket orain, erosen lekutan. Hori, Pablo Motosek, ezin du egin. Ezin du? Ezin du egin. Eta bueno, Qué gracia. sin más hori da kontatu ostean, Claro, ez da ginez. zelan zagoz. Oso ondo. Bai. Zelan, ez que claro, ez denuen komentatu, Bai. korrikan irten zinelako. Problemas técnicos, bai. Zelan bizi izan zenuen, bueno, lehenengo ubikatzeko gure entzule maiteo, entzuten gaituztelako. Spidermander, bueno, nik eta ben Spidermander bikoizlea da. Bueno, bikoizketa, bueno, bikoizle ofiziala. Bikoitia. Euskal bikoizle eta bikoitia da. Soilik bi, lau, sei, zazpi ez. Aina, sortzi bai. Zortzi bai. Baina, bueno, lehen aldiz etorri zen, Zero ez dakigu. misterio. Justo, bosgarren denboraldian etorri zinera lehenengo aldiz, bosgarren denboraldian. Eta gero, pasan urtean egindako Mangamorera gonbiatu gintuzten, eta Spidermander gonbiatu genuen be kolaboratzaile gisa. Bai. Eta, bueno, izan zen maketo bat publikoarekin. Publikoarekin. Haupa, mira, emilos que Entzulentzat kombiak nago egiten. Baina, bueno, publiko... Orain bezain beste publiko genezka. Bai. Ni hablar ni de esta. Eta, bueno, zelan bizi zenuen egun hori? Ez dut oroitzen ja. Oso memoria txarra dauka. Hostia, baina izan zan pero exagera. mordada, en verdad. Orokorrean esan duke oso ondo gontzela. Izan zan pizkat barro. Pizkat fango. No esan nada fango euskaraz. No, pero fango en plan, tipo... como... Ez dakit izena. Tipo... Bueno, pizkat lo kastuta zegoen. Bai. Zergatik? Zukan hor, como aroma, textura, lokatza... Leku. No. Uste usate zer. Saioa, da, metaforiko. Bueno, a ver, egia da, eguna oso ondo. Blogata guai, orain. Egia da, justo saioa. Claro, no, egun izan zen brutal. Claro, egia da, justo saioa, batean hasi zinaten hola, cual expertos de... Muy zioa, efekzio tal, eta nire batean hola de... Baina, ez expertos, Baina, hitz egiten zinaten nola oso
adituak bezala, oso gauza interesgarriak da. Desde la ignorancia, haciéndolo interesante. Eta nire batean tipo, es que ez dakit zer esan. Orduan, egoritzen bu. Ixilik, eta solik itzegin hori esateko. Nik oraindik babestu. Orduan, bueno, eta to. Sí, atala. Bueno, osa ondo, pero bueno, baina eguna kristona. Esan behar dago, guri... Azik ze izan zen, publikore gabeta guzti. Guri deitu gintuzten, teorian, horretarako deitu gintuzten, egiteko saio bat euskal eduki sortzaileen inguruan hitz egiteko. Horregatik, makeatu erratiaz gain, Spidermander eta Marieta. Eduki sortzaileen gorenak. Gonbidatu genituen euskal sortzaileen beste perspektiba batzuk komentatu izateko. Zein da movida? Genuela eszenario bat eta como sala bat, gela bat, eta gela utxik zegoen. Bueno, utxik ez, zegoen. Mireita. Eta gero gure laguna, eta gero azkenengo momentuan egia da, etorri zirela pare bat pertsona, baina bueno, curioso, sin más, majos. Baina, claro, mirari bakarrik zegoen ez da, eta gure intentzioa zen, pizkat publikoarekin hitz egita olako zer, improvisatu genuen, como atal bat, izatea, jendea ez dagoenez gure saio ikusten, joango gara jendearen bila. Eta orduan hartu genuen mikrofonoa, eta... Nio batzen zegoen, neska bat, ez gainak zizan entran esaten, nik ez dut euskaraz hitz egiten no seke, eta gero hasi zan hitz egiten no seke, eta hasi zan azkenan eskatzen igotzea, tipo... Yaoi bat, pero tipo, gero galdetu nien lagun bat txeita esan ziaten, este es el yaoi, jarutuena, arraroena, más de, en plan, tipo, bien de jarto, bien de hau ezingo dituzke ikusi umerik, ez da, amazortzeko bekoik ezingo dituzke ikusi, porque es una locura, eta justo hori eskertozun. Claro, guk ez diren non ezagutxe, noski, euskaratu gara da hori be. Justo izan zean Marietak, menos goratzen ja, pero bueno. Bueno, zein plan, zein como tipo gore, dezakizer, en plan... Hori nire iruditu, hori be. Baina hori egite, iruditu zitzaidan super guai, egindako elkarrizketak, improvisatutako elkarrizketak. Badago argizkiak, zuek maskotakin. Oso guapo. Eta gero, pues bueno, saioa gutxi, jende gutxi ikusi arren, primeran bazkatu genuen. Eta gero eguna... Qué locura, Oso ondo pasatu genuen. Eta de hecho, Mangamoreko antolatxelak esan zigun, eskertu zigun etortxak tal, eta ia errepikatu nahi genuen, esan zigun. Ez dakit esan zigun hori pa quedar bien, baina nik esan egon, obvio. Me da igual inorez egotea gu ikusten, Baskari bat emotea por hacer un maquete, egiten dugunen doainik egunero, pues noski. Se me ha hecho simplemente jartzeko pizkat relleno, egoteko como los flyers guztiak, plan beteta eta listo, así. Google asoilik izen bat egoteko. Euskarazko izen bat egoteko eta esateko zenbat ordu eman diren. Seguro que gero da, eskatzeko subventzioak euskarazko gauzak egiten dituzte. 100% da como un chanchullo eta un de sartuta con una botella de vino y un chuleta. Con una botella de vino y un chuleta. Yo no voy a total, adibidez, etorri zinen lehenengo maketo laifera, en plan egin genuen ala perreran, zure lagun batekin etorri zinen. Hori adibidez, gonbidatu gintuzten Euskalpoz izeneko erakunde batek, egunean zehar hainbat podcast egiten zutela bertan zuzenean haien saioak, eta Euskal Podcast erakundeak soilik euskaraz hitz egiten zuen podcast bat gonbidatu zuen gu ginela. Claro. Soilik gu? Gainerako podcast guztiak gaztelerazko podcastak zinen. Sí, gero ez dugu, eta gero ez dugu irabazten eta en plan Euskal Podcast izanik, bera egia da, justifikatu zuela esanik kontaktuan jarri zirela hainbat Euskal Podcastekin, baina ezin zutela eta tal, eta gu izan ginela bakarrak
azkenak eta bakarrak onartzen gonbitea. Orduan, guri, horrelako gozetara gonbiatzen bagaituzte, ez dugu preseri praktikamente. Claro, baina, hoi podcastak eta, kenduta hoi, erakunde batek dara, ETV, Amaika Telebista, irrati batek edo, hola dena lagun kuadrilla bat, kamara jarrita euskaraz, zenbat daude horrelakoan? Ni uste dut, en plan, podcast de lau gazte esaten la mayor chorrada eta ez izateak naziak bakarrak egin, euskaraz, ez izateak naziak, edo Jimbros, edo Cryptobros euskaraz egitea. Badauz. Osa, iradibes, beti komentatzen. Bueno, las babasorrak. Babasorrak adibidez. Ez dut ezagutzen. Ez dakit orain jarraitzen badute. Ametstai baita iruindarrak zen. Ez, hori dauz, iruindarrak zit. De hecho, pasan astean egin zuten zuzeneko saio bat, Andrearekin. Bai, baina esan dut, hoi ikusi nu, baina hoi kenduta, aspaldian ez dute olaiko YouTubeen saioa. Hori ja ez dakit, eski uste dut, de hecho, podcast bat grabatu genuen haiekin hartu. Durango kasoka, baina ez dute oraindik igo ametsek editatu behar duelako, amets komunikatu bat zuretzat. Editatu bideoa ikusi nahi dugula gure saioa zuekin batera. Lan egitera, No, eta gero bedauz adibidez duela gutxi sortutako beste podcast bat Joanek komendatu zigula dira mutil batzuk, ez dakit futbolari buruz itxeitu dut, igual hau da triple historiko dute futbol. Ez musikaren inguruan uste dut itxeiten dutela. Baina bai, de hecho retuiteatu gano uste dut Twitter kontuan. Ez que alako asko, TikToken eta alako asko atatzen zaizkit de gazteak podcast bat egiten gazteak, baina katalanez. Katalanez asko dago, ez dakit zer. Soluzionatuta guztiak. Bueno, ez dakit. Baina agian hori da bidea. Claro, Katalunian ez dakit daude nola diru laguntzak eta. Badakit Galizian egiten dutela ez diru laguntza baino. Hor diru asko. Txapelketa moduko bat, eta irabazleak, ez podcast, eduki sorkuntza orokorrean, baino eske hemen ez dago. A ver, hemen gero dauz, adibidez, benetan Sabiz, Claro, hasi ziren gu bezala, baina gero ITB fitxatu zituen. Ostras. Orduak guri ez gaituzte fitxatzen, pues por lo que sea. Ni ETB natrauz nahi lartzartakoaz, honekin, zigarro batekin, botilla batekin eta sanez. A ver, esto de umeak jotzea, benos baiten, claro, ikasteko modu nahi zan diteke. Truco, cigarro, truco, traguito, hau kendu gabe, o sea que veras, o sea que no hace nada. Ja, ETB dintzat. Literal. Eta gero horrela ETB. Komunikatu, maketu erratia. Baina bai, olako gozak goztu dut, oza, gu bezalako ez da gure burua defendatzati, baina bueno, gu ez bagara, gu bezalako podcast txikiak finantzatzea edo, jo que se. A ver, baita. Uste dela, movida ona, en plan, beti ere bagintza batzuk bete eta noski, baina dinot, gero adibidez, guaz eginenean, Donostiko udalak, ematen dirua podcast bat sortzeko Alpirula Gorria. Zertarako, egiteko como inversión de, bai, euskal podcast bat sortuko dugu, orain podcastak bultzatzeko edo haien, oza, ez dakit naden, dauden zu... En plan, gora egiten daudenez, finantzatuko dugu euskal podcast bat. Zer gatatu zen, finantzazioa gelditzean, Donostiko udalak hori gelditzean, pues... Hombre, Lord Draug ez da rebasatuko euskal podcast bat egitera. Lord Draug egin zuen lehenengo denboraldia dela youtuber bat, en plan, gazteak igotzen duen, bideoak igotzen dituen youtuber nahiko famatu bat. Eta oso famatu, en verdad. De hecho, Donostiko udalak, bueno, ez dakit, suposatzen dut berak ez zuelako gestionatu, gonbidatu super guapoak eman zizkion, porque joan ziren, Nogen, Atalonario, guztiak, Atalonario. Nogen, ez dakit, Untzako Euskal humorista bat, Euskal humorista bat neska dana, Aitziber Garmendia. Yo que sé, pues un chaval, es que era, o sea, gonbiatu super guapo. Mira, claro, es, bueno, situen, pues, 50 viewer Twitchen. Euskal edukintzat, de la neko guapo. Joder, euskaraz.
igual horren kostua... Claro, pues dakitzen bat kostatzen zuen. Pues ez zuen ez emoten una rentabilidad, claro. Chapau. Pero ni cerca, o sea... Es que gaina Twitchen, gaina justo asita oso zelatzen etxarteke. No, bueno, sin más. Horako zelatzen etxarteke, pero bueno. Grazia egiteik ze orain, hasi zaizki Twitchen ateatzen iragarkiak euskaraz. Bai? Ez da... Mondragon Universitatea. Tal cual, alako gauzak, edo... Egin nun... Deitu zidaten egiteko lokuzio bat publizitatea, bai euskaraz, bai gazteleraz, soilik lopagotxa, lokuzioa. Eta zen Mondragon Unibertsitatea, eta zen ni esaten, Mondragon Unibertsitatea aukeratzera hainbat arrazoik eraman naute. Oso, porque claro, Juan Ginen neska bat, eta... Mi kolega, ez dut unibertsitatea inoiz bez, eta egon, esaten un... A ver, bai, claro, hoi da... Entzuna zaitut Spotify. Hoi da gauza, ez, grabatu genuen eta estudioko berek ez zekiten non jartzeko zen, pero zen Mondragonentzat. Ta nik ez dut inon ikusi eta baten lenguan idazten dit. Igone beste bikoizle bat da, de hecho TikToken baita bikoizletak igotze ditu euskaraz, Igone dut deitzen dut. Baten idatzi zidan, eta Ander, zinema aretore joan naiz eta entzun zaitut tanik, pero ez dut zinemarako bikoiztu eta ez. Zinema horretik jartzen dituzten iragarkietan, batean Mondragon Unibertsitatea. Ze hostia da. Usted, ez dakit, o sea, joan zen filme bat ikustea, eta aurrean... Iragarkietan... Bueno, llamarás cinemara, No, suposatzen ya está hola. Igual zan... Bueno, ahí va, lokuzio horiek seguro eroskotela temporan zehar, Claro, nik adibidez. Claro, ya Mondragonek ordaintu, o sea, ordaintu... Eta gaina kostatu zitzaidan, ez, claro, nik soilik euskaraz egin ditut gauzak, baina honen zen bai euskara bai gazteleraz. O sea, yo en castellano pues tengo un acento vasco, ¿no? Bueno, he puesto... Ven a la universidad. Claro, las CHs, super teixa, y las S finales como muy vascas, te hacen no puedo, te hacen, bueno, que total es una universidad de aquí, o sea, no, que da igual que tenga acento vasco también. Obvio, pero, o sea, como no tenés estudio en pantalla, kentzen zuela el PDF con el texto, ta YouTube. Tutorial cómo pronunciar CH, porque nik eskatoriones que no puedo, por favor. O sea, Beneta. TS besala, ¿no? Pero es que es muchacho, o sea, es como muy... es muy exagerado. Es muy TX. Da muy TX. Muchacho. Es que queda justo Gipuzkoan orokorrean nire lokuzian adibidez be, askoz gehiago markatzen dituela TS, TX, TZ. O sea, guaibes hemen Bilbon, ba... Teknikariari, bueno, por lo menos esta confianza mínima, o sea, son desde aquí... Baina, tani, exumeserez. YouTube, tutorial pronunciar CH castellana, o sea, todo tipo a... Bueno, bertako ez dakit nola funtzionatzen duen hori. Bertako zuzendariak edo olako zeozera eskizun eman... Esaten izu dana, o sea, hau ez da Madrileko unibertsitatea hemengoa da. Eta hemengoa, pues, chico, pues hemen azentua hemengoa da, baina koi kostatu zitzai gala. Kriston Barrerare zitzai. Horain zabaldu dugula ja grabakieten meloia. Azken aldian etorri zinenean, bueno, Bilbo Rockera etorri zinenean esan zenigula proiektu bat, zenura proiektu sekretu bat, elako zer, eta zela Avatarreko filma. Ez. Claro, joan nintzanean, lan egin nuen, baina no, joan nintzenean, ja, bikoiztu nuen lehen aldiz, gauza bat, baino, ez, bikoiztu nuen ezen ezer estrenatu. Ezerrez. Osa... No. Osa, grabatu zenuena... Joan nintzenean, ja, estrenatu nintzen bikoizli bezala, baina ezen estrenatu. Ta justo zan, culpa mía. Culpa mía? Culpa mía izan zala Amazon Prime... Eman da, mitiko... Nola ditzen da, Nicole Wallace, aktoresa, nola da? Ni idea. Osa, culpa mía da peli española, mi urte de lazo superfamato que da estilo Los Serrano, de unos hermanastros que se lían. Es curioso. O sea, el target de la gente española que les va el morbo de los hermanastros, ni Barney, Maravilloso, lehenkoan ikusi nun,
hain ondo funtzionatu du, klaro, uste izan dela... Baina dute kulpa tuya. Klaro, baina hoi, ja originalen dira 3 liburu. Bai. Eta orduan 3 dira, baina hain ondo funtzionatu zuen lehen filmea, ze izan zen, originala da espainolez, izan zen originalki ingeleraz ez den, Amazon Primeen hobe funtzionatu duen proiektua. Hain ondo funtzionatu du, orain atera dutela, culpa mía, pero aktore ingelesekin, eta ingelesez. Osea, egin dute como la versión inglesa. Egin dute beste pelikula bat. Osea, claro, bikoiztu zuten, baina orain egin dute, pues tipo, egin zela con... Osea, el juego del calamar egin zutela Korean be. No, el juego del calamar eskalkatu, la casa de papel. Ba, hori egin dute, originala dela ingelesez egiten, eta hori bikoiztu da gazteleraz, baina hori euskaraz eta... Eta egin duzu gazteleraz? Claro, nik ez euskaraz. Atea zenean, euskaraz bikoiztu genuen, originalen gaztelera zen. Eta esan dela? Eta egiten nun, pertsonea txik, ez dakit izenatan, uste, eta era como... Ez dut pelikula ikusten. Bueno, ikusten dut, ez dakit ezagutzen duzuen... Mierda. Ez aitirteten berri izena, kauen. Ile laranja duen youtuberra, neska dana. Happy Power. Ez. No. Yellow Mellow. Ez. Zereina kalba, Yellow Mellow. Egia. Laranja. Jota pelirrojo. Culpa mía, tengo 6 de lengua. Au. Inés, no, Andrea Compton, mítica, au. Pues. De hecho, ves, comentando culpa mía, ikusi un vídeo, au. No ez dakit ikusten den, Andrea Compton eta Inés Hernán. Inés Hernán seguro ezagutuko duzuela. Bueno, aurkeztu duela el de hecho, nik hobe ezagutzen dut bestea. Bestea txikitatik ikusten nun, eta bestea ja... Eta youtuber klasika espainola, en plan, 10 urte youtuber. Eta egiten du askotan, pelikurak komentatzen. Eta ikusi nuen, bere tal, eta, bueno, hori, luzarran un poco. Baina, orduan egiten duzu, bigarrena, orain, porque duela hilabete batzuk... Hartan ja ez da nire pertsonia teatzen. Ez da irteten. Ez. Duela gutxi publikatu dutelako kulpa tuya. Kulpa tuya. Bigarren zatia. De hecho, Milanen joan ginenean, egon ginera duela hilabete bat, joan ginera Nati Peluso ikustera Milanera. Así como dato curioso. Baina metroko iragarkiak, zeuden kulpa tuya iragartzen. En plan, erako zela gutxi barru premio. Osa, bihurtu da Europa mailan oso famatua. Bai. Eta egia esan da, ikusi dut eta, bueno, bueno, a ver, bai. Ulertzen dut el point, baina hain famatua bihurtzeko. Nik ulertzen dut. Da tipo... Claro, a ver, esan beharra dago justo pelikulak baino lehen liburuak zituela, eta liburuak fama askoz sekotela. Lehen liburua? Baina, suposatzen dut hortik datorrela fama, yo que sé, los Juegos del Hambre bezala, los Juegos del Hambre... Bueno, izan da una... Bueno, los Juegos del Hambre izan dela fanfiket egiteko... Next no, era como... Letterboxes. No, hasi zela fanfic bat bezala. Kulpa mia, idatizun neska batek Wattpaden tipo fanfic eta eta hain ondo funtzionatu zuen ateratzula liburua. Baina hori pilo bat, eta hau beste bat be... El de Harry Styles. Hori, el de Harry Styles. Baina ez izak nahi txeten nahi. Hori era supertóxico, en plan... Ez que joan nire... Pero que es, o sea... Nire nesken kuadriak hau dakite de memoria. Nola da... Next no sé qué, no da... Ya, no me sale ahora. ¡Qué rabia! Ai, txun. No, Baina txaina. Baina After. Bilazkenak euskaraz daude bikoiztuta, baita uste? Biderik, pues... Baina hori, la movida dela, da gainera supertóxico. Dauz pila pelikula, mutil bat baitzen duela neska bat, eta gero neska maite mintzen da bere ez dakit nola esaten den, baitu dion mutillas maite mintzen dela. Mutillas maite mintzen da, ez dakit nola esaten den. Bueno, la casa de Moresín, la casa de papel gertatzen den bezala. Bueno, gertatzea berdina, en plan... Bueno, no sé, seguro que Baina, hori da askoz toksikoago, porque, bueno, esango nuen que le pegaba, ni puta idea. Simplemente baitzen du neska, eta gero neska gainera maite mintzen da. Claro, jarri estu da.
Claro, movida hori da pretty privilege. Fanfic horretan zela, mutila Harry Styles zela, eta neska zela, idazlea, eta baitzen, Harry Styles baitzen duela, idazlea, da zegoenez, eta dagoenez, suposatzen du Harry Styles, pues orduan gustatzen zaio baiketa hori. Ez dut Pretty Woman ikusi. Pretty Woman. De hecho, lagunekin txiste daukat, que euskaraz bikoiztu balitz, Panderiño Pimpiriña. Panderiño Pimpiriña. Nos parece increíble. Bueno, oye, ez dut ikusi, baina badakit historia eta behin batek esan zidan, que ni, hostia, toda razón. Richard Gere Ordez, pertsonaia baldin bazen Santiago Segura, la peli hubiese sido un plan horrible. No, y es aquí, zen como que bera san, neska san, prostituta lako zerbait. Claro, mira, kontua. Osea, ez dut ez ikusi, badakit la historia vis-a-vis ikusi dudalako. Eta bilin behar nuna guztatu bat bezala zen, iratxo ezak izan. No, baina, claro, vis-a-vis telesaian justo hau kapitulo bat, gaur nahu, ziren supertxarto. Bueno, dago justo kapitulo bat, hitz egiten dutela Pretty Womanen inguruan, porque, claro, justo kartxelan da, vis-a-vis da emakumen kartxela bat, eta bertan kartxelatuta dauden emakume askok ziren ez dakit nola esaten euskeraz, putas, en plan... Prostituta. Bai, prostituta. No, urdangada gutxi etxigarria. Osea... Nola? Urdangada, esatea bezala, zorra. Ta puta, soilik da... Bueno, ulertu da. Langile sexual. Langile sexual. Eta, claro, barnean dudan euskaltzen. Bueno, claro, kartxelan goraipatzen dute asko Pretty Woman, porque justo Pretty Womanen movida da, protagonista, neska, o sea, langile sexual bat dala, eta como que se empodera, porque... Es que ez dut pelikula ikusi. No, ez da ere, baina... Baina da, en plan, que da chica glamurosa porque se lía con un rico, eta ez dut ateratzen dio la movida, ¿no? Dirua eta... Elitzen duela, que sí. Ez dakit izkema duen. Nik ez dut filmea ikusi, baina niri kontatuziak dala, pues soy tipo bat, aberatxa, osatzen No, ahora gertzen da... Prostituta, jajajaja. Ahora gertzen da torrente. Pero ya pasten día ya, hola, como ya más bien para esaten zutela, porque es Richard Gere y es guapo tal y un tío, pero que esate duzea, Ana gertzen da torrente, y lo ves como con otros ojos. Como 50 sombras de Grey, pero... Egin zira, no, baina komentario egin zira como gracia, porque da como... Hostia, egia da que... Hora gertzen bada agurto, dices... Agurto? Ah, hemengo... Bueno, bueno, culpa mía, zer gehiago egin duzu. Mea culpa. Avatar, Mondragón... Mondragón, eso era... Zer beste proiektu eta... Avatarrena... Ez que ez dakit kontatu nun manga moren. Baina Kriston Barrera izan zen. Ze, claro, bikoizten da hilabete asko lehenago. De hecho... Claro, ¿ves? Avatar ser bikoizte zen asa pelikula. Pertsonai bat. Gilotinante uste dela. Que, claro, animean da como gizon heldu bat. Gainera bikoizten du, que bakueto, que da como... heldua, hotxa oso potentea, eta gilotinante. Eta son plan... Eta, kero, vale, hemen jazen tipo gazteagoa, vale. Baina, bikoizten da hilabete asko lehenago, de hecho, bikoizten un ligarren filmea, izan zera justo, kulpa mi bikoiztu ondoren, estreinatu zen urrengo urtearen urtarrilean. Osea, imaginate zenbat denbora. Eta orduan, bikoizten honean, pues claro, presarekin doaz tal, serie originalki ez zegoen amaituta efektuak tal. Eta batean inegola, eta ikusten nun, zen esplano bat, protagonistaan geizten zela hola egan, claro, CGI eta, baina ez zegoen egin, da orduan yo lo que veía era un monigote 3D sin sombras, ni nada, haciendo así, como mover Z, Y, recto, ¿sabes? Baina, hostia da, porque claro, iritsi zenean, oraindik ez zegoen animazioa bukatuta. Eta zen en plan, hostia, acabo de ver. Y digamos, hilabete lehenago inork ez du ikusi. Eta nik ikusi dut, no he visto a un monigote, sin sombras bajar, hostia, bueno. Kriston grazia egin zidan, No. Oye, guapo momentzak ikustea pelikula bat, tipo, horrela. Tipo, guztia, como, escena tipo de beta. No, escena
alfa, eszena beta, tipo, jenerik esan zela gozo guztia jarrita, eta bendikor, pertsona iago ez da gertzen, de repente fonda berdea da... Scooby-Doo, las de live action, ikusi ditut, ez da gola, baina badaude imágenes de fuera, eta batean ikuste duzu, dela, como un palo que dauka la cabeza de Scooby, pero da como, queda muy mal rollo. Eta esaten duzu, pero como el actor, badaki nola interpretu tal, eta Scooby da makil bat, con una cabeza, hola, oza, de hostia da, nola, bilatu, zeurtek, 2002 uste dela. Ez dakit zeurtekoa den. A ver... Eta baita, Looney Tunesena, ekinean berriro, dela... Egin dut, el Space Jam. Aurreko egin zuten, baina, klaro, zatu duzu, nola hostiaz? Interpretatzen zu, si ez da kaso de pertsona. Dala... Olako pertsonai batekin lan egita edo interpretatzen, ez dakit zerekin gertatu zen be, Guardianes de la Galaxia, justo Groot eta beste ez dakit nola den, el Coyote, es el Coyote ez dakit el Mapache, biak dira CGI. Orduan, klaro, hori antxestea, niko rara. Gainera Grooten ahotsa uste dut da La Roca, Vin Diesel, actores de estos míticos musculosos yankees, que gainera berak itzultzen, bikoizten du Grooten ahotsa, baina hizkuntza guztietan. Claro, esan behar duen bakare da, yo soy Groot. Claro, en plan, I'm Groot! Eta gazteleraz, yo soy Groot, eta erruseraz, pues como se diga. Berak bikoizten ditu hizkuntza guztietan. Uste nuen esan behar zenula... A ver, ez deko komplexutasun handi, No, baina, uste nuen esaten zenula... Ni Groot, típico de TikTok. Típico de TikTok, ez dakit la berezita, baina... Claro, emozioa emateko, zetan, yo soy Groot, baina, segun emozioa... Behan zeukala, berek idoia zela, I'm Groot, baina, aparentesi artian, zer esan nahi zuen... No, tristez, zer esan nahi duen, tipo hori horrek ies egin du, eta yo soy Groot, no? Baina jakiteko berak zein tonazio eta esan jarri zuen. Orduan dago como ahí secreto. Claro, o sea, tipo, yo soy Groot, entre paréntesis, ha muerto toda mi familia. Esto es hostia da. Baina, horrelako gauza baita, farra egiten dit, entzun dut, tipo, Alvin y las ardillas pelikulan, hartzen baduzu pelikula, eta eratzen baduzu, tipo, bider 0,75, urtzintzen ahotsak normal bihurtzen dira, eta orduan entzuten duzu, nola esaten zuten, pero tipo, normal, en plan. Claro, eta dira como, itxegiten normal. Dira como el duo, itxegiten en plan. No sé qué, no sé cuántos, no sé qué... Hoi oso barregarria da. Ze gainera, hoi egin ikusen un bideo bat, baina bikoizketa, Latinoamerikako bikoizketakin. Eta, bata, ahotsak normal jartzean, uste, Simon da, beta horreko duna, bueno. Simon bikoizten zuen, Latinoamerikan Dolphin Smith bikoizten duen bera, que da como con ese acento. Baina ez dakitsi da, que aktoriak de por si dauka ese acento, acentu hori, baina jartzen zenuen normal, hitz egiten zuen hola, con el acento. Eta esaten zuen, ¿por qué está Simon diciendo... Ez dakit imitatzen, pero acentu horrekin eta ze hostia da. Zin da Latinoamerikan Dolphin Smith con acento. Es que originalean hitz egiten du berezi, baina hemen kendu zioten. Es que normal etxik. Es que hemen normalean acentuena kentzen da, eta igual egiten dute acenturik gabe arraro hitz egitea, tipo oso nasal edo hitzak arraro. Ematen dira la pizka eta amorro ematen dit, justo Dorremiren magian, gertatzen da Sophie. ¿Por qué siempre te arriba mis puertas? ¿No sabes tocar? Ahora como el de Alemania, ¿no? Bai, familia da de no sé qué... Dolphin Smith suena pues tal cual, Simón, que gente más tenían y te quitas un acento honekin, pero se hostia da. A ver, igual, exageretu egiten dut, pero sí que tenía un toque, ¿no? Baina esaten justo, Dorremiren magian gertatzen dara Mindy, justo azkenengo denboraldian gehitzen den sorgina, estatu batuetatik dator, Ileoria dakana, eta claro, gaztelerazko bikoizketan hitz egiten du telesail osoan, ingeles acentuarekin en plan, pero bueno, ¿cómo es posible que esto sea así? Eta euskaraz, egia da lehenengo kapituluan, esartzen den lehenengo kapituluan, bai dakala, acentu hori de, kaixo, esan zagoxie, baina gero ja, kentzen diote hori. Igual, ikusten ez dieten esatuten haber, esto.
Baina gero be adibidez, Sofi, hau be agian ulertu dezaket, baina bueno, Sofi dela hile urdina dekona, Osakatik dator. Eta... Ez da beste noberitze. Ez, El cerebro. Y él es Alvin. Sí, él es Teodoro, por si no lo escucharon. Y yo soy Simón, pues... Yo creo que te ves bien tal como... Simón, es fabuloso. ¿Qué va? Te ves muy bien. Es que nik beste estena batean ikusi nun. Ja, igual beste Aizian erotzen hegazkin batetik. Eta igual nola zen gomoso... Baina, gaberatzen ez dakit. Bueno, bueno, espera. No hace falta humildad. De repente, ayer, es que Harry está diciendo igual. Es que usted va a quedar haciendo en vídeo. O sea, sin antes. ¿Sí? Sí, me lo haría. Ez du lertzen el plan. Zergatik urtero aldatzen da. Es que cómo se explica un meme. Es que meme bat azaltzea ustez dela mundu gozareko karrera. Sin más, ez du lertzen. Osa, oizan, meme estilo bat egin zela duela urte pare bat edo, zera, jartzen zen urte bat, eta zen como meme aleatorio. Eta jendeak egiten zu, pues en vez de meme aleatorio de verdad, pues jartzea hablar, pues vídeos que yo sé, Va, hay que ser de audio. Vale, las habías gimiendo. Pues no le... Debería yo irse como super viral al Twitter, bailan las ardillas como cachondos. Vale, ¿no? Ai, esan duzuna bitxarena, geistearena, zez agudara, baita potxokiak, los pitufos. Rihanna que ingo du bere banda sonora. Filmea, bueno, bai. Claro, pitxa egoteko dute, ¿no? Claro, hizkuntza guztietan, normal. Baina euskaraz, no sé quién fue el genio, esan zuen, oye, ¿y si en vez de decirle al actor, aizu itzegin hola agudo, itzegite normal, y luego le ponemos el filtro agudo más horrible y más dañante para los oídos posible? A ver... Bilatu, gainera, badago YouTube kanal ofiziala potxokina, bilatu potxokiak euskaraz? Ze, bikoiztu duzuen ETV iru eta potxokiak badaukate... Pues jarri zuten tal cual, o sea, itzegite normal eta daukate el pitch agudo más horrible que he oído en mi vida. Begira, jarri hola zoom, Erakutsi bideoa jendeari. Dios, etxin duten. Zirikoren ezustekoa, ziur. Hostia, ya te digo, No, baina eske, gainera, kriston... Eta zirikoren ezustekoa. Egunon musikari, zer duzu hor? Ez dakit. Joia, gainera, kriston como txarto da. Gainera gazte, esan dut, mierda bat da. Baina mierda bat da, asko entzun da, oitutzen zara. Zer ni oitu nintzen. Zer pasatzen da? Bikoizketa tanda bakoitzeko, pitch portzentai ezberdina jartzen zioten. Orduan, claro, esaten zenun, vale, oitu egin naiz, ala, ahora es todavía más agudo, ya me han vuelto a joder. Claro. Pues hori, deskargatu nun atal bat, egin nun lo de HD pitcharena eta batean, ala, velocidad, yo qué sé. Ez daki zer. Bueno, asko nabaritzen dira, ze badute hola oso estilo ezberdin berezia, baina badaude batzuk esatu zula, ez dakit norden eta bat geistean, hostia, pero Josu Michelen, ez dakit, hala, que gracia da, oso barregarria zan. Oso, bai, bueno, ondo dago. Zuri tokatu zaizu noiz bait asentoren bat bikoiztu behar izatea? Rollo, de repente... Claro, es que justo euskaraz iguales dira asentuak egin. Euskaraz gehienetan kentzen dira. Amorro... Es que hori da un poco triste, ¿no? Es que, a ver, mano, da triste... Claro, hori da kontua. Beira, errusiera salatu daiteke zen nahiko erraza da edo, baino... Claro, kontua da euskara. Pero txinatarra, ¿verdad? Kontua da... Okurritu zaitu nahi txegitea, euskara un tipo txinatarra y digo... Badago, Dalton da, Lucky Luke, filme originalak euskaraz daude, eta batean ateatzen bazen indiar bat, ba, kaixo, ni ez dakitze izan. Eta batean ateatzen zen, txinatar bat eta... Kaixo, Lucky Luke, zen musaule eta horretzen zen gehienetan kentzen dira, baina ez da baita da, bueno, aktoreak bera. Osa, noiz entzun da, ez dakite, aleman bat euskaraz egin. Claro, ez entzun, orduan, ja ez da acentua, ¿no? O sea, adibidez,
pues badakizu ingelesek asento baina hori da kontua, ja ez da soilik aktorarentzat zaila dela ondo egitea. Gero, publikoak baita, ez badago oso ondo egindata, ezinezkoa da ondo egitea, esango du, hau, ez mierda bat da. Lehenkoan justu ikusi nun, justo gainera, biak ziren Inigo Puignago, zen, aspaldi, ETV baten, izan zera como berria ze lehen aldiz ezakitzen bat urtenak emango zuten nazioarteko filme bat, bikoiztu zela ezakitzera, ez biltzailea, loko zerbait. Eta atatzen zen aktore bat, originalen ezakit kubakoa edo. Eta euskaraz, azentua ematen zuten, ze bikoiztu zen du horretak, eta hitz egiten zuen, kaixo lagun, zer diozu, da zen. Oso arraroa zen. Bueno. Eta baita Happy Feet, justo lenguan. Happy Feet, totxo, Baita, Makusin jarri dute, ze aspaldi bikoiztu zen, eta justo aktore bera Inigo Puignago, badaude pingüino moduko batzuk, baita, ezakit, Puerto Rico ezakit nungoak dien, eta baita azentu bera jartzen zuen, eta zen como... Ja. Oso, ez dakit, arraro geratzen da. Bueno, me gusto zuk esan dago, en plan, agian hasieran zirriatzen dizu, plan, belarretara, baina gero ohitu zaitezke. A ver, nire ustez... No, baina ez da ohitzea, ez da, ja... Como, errekonozitzea zer gertatzen ari den, tipo, nork itxita den, nongo da, zeratik itxita den arraro. Arraro itxaiten du normal. Baina, azentuarekin be, informazioa lortzen duzu. Bai. Porque, yo que sé, pues de repente tortzen da Andaluziako bat, pues ya deiko zuen plan pizkat, vale, barakita eta informazioa de eso suertik. Azentoren esan duzula. Bikoiztu... Barkatu. No, bota. No, sin más. Es que... Sí. Gaur hitz egiten dela acentoa eta burura etortzen zait ez dakit ikusi duzuen el anuncio de Mau, ateratzen dela Lola Flores. El acento, porque es un acento del mundo. Porque a mí se lo entiende por todo el mundo. Por el acento. Kristana. Adibidez hori, neska bat hitz egiten, que, bera, Granadako azala, no, Sevilla edo, ez dakit nongoa, baina bere aita edo lako zerbait edo familiarrak euskaraz doa dira, eta orduan etorri zan ikrustot Bilbora, eta teazun zebata, eta karo, berak euskaraz ez deko, abento, andaluziarra, orduan, que se sentxo deko, sortza como una especie de acento andalu euskalduna, ez da existitzen, eta euskaraz irakasten duten andaluz guztiek ez dekote. No tengo sentido. Azentua gauza, behin egin zan, eta edo jones bi euskaraz dago, eta taxista. Es la cosa más... Eta bikoizten zuen, baina Iñaki bera etxita, eta azten du, ole mi arma, igo zaite kotxera, zaitu! Eta hola itzeiten da, hau ze hostia da. Eta esan duzuna, ezagutu nun argentinar bat. Bere kabuz, bere herri ondoan, herri baten egiten zira las fiestas vascas, joan zen eta, ui, que curioso esto. Bere kabuz, Argentinan euskara ikasizun, ona etorri zen eta gaur egun hemen bizi da eta egin zuen lan ETV eta ezakizer, eta berarekin hitz egitean, ez zeukan azenturik. Esan du, tipika muletilla ez dute, horrein gaztereaz pasa naiz nahi gabe, bat egiten zutenak kabila zen, hostia, porque ha pasado aquí, batean, bueno, no, acento argentino. Niri hori... Ez zeukan azenturik euskara. Ez gertatu zitzaidan hori niri pasan urtean, nire unibertsitateko irakasle batek Argentinarra zela. Eta, claro, pues, aurkezpen egunan en plan kaixo, ni ez dakit dut izena, eta Argentinakoa naiz, duela gutxi etorri nintzera honatak, eta, claro, guztiok, pues, arrituta geratu ginen de, claro. Argentinoka, es que euskaraz zeukan gure acento bera, de repente, pues, atera zitzen en plan, para hacer la broma de soy argentino de, ¡ay, Maradona! ¡Ay, no sé qué! ¡Fútbol! ¡Vida! Eta, zeukan acento clavado, en plan, hostia, baina zergatik gazteleraz hitz egitean deko, a ver, pues gazteleraz bere ama hizkuntza darako, eta suposatzen dut acento hori dekorako, baina zergatik euskaraz ikastean gartzen du acento hori, nik ingelesez hitz egiten badut, ez dekot ingeles acentoa, dekot hemengo acentoa, edo frantsesez hitz egitea, baina egia da justo, bueno, ezagutu ditudan kasua, euskaraz ikastean, ez dutela haien bueno, esango non justo frantsesen kasuekin, baina da justo Ipar Euskal Herriko euskara bai nabaria dela, dekotela acento hori gertatzen da gehiago, ya no sé, ya hemen linguistika salto daitezke, pero tipo, acento igual gertatzen da gehiago, pertsona batek duenean tipo, beste hizkuntzatekin erlazio bat, baina ez oso handia. Osa, adibidez, tipo, Espainiako batek, Euskal Herrian bizi dana,
tipo, egiterakoan euskaraz, normalen ez ditu, pues, gauzak oso asento euskaldunarekin esango edo esango ditu, ez ditu beriztuko S, TS, S-ak, Z-ak eta olakoak, eta ditu como en castellano. Eta bueno, guk be egiten dugu. Bueno, pues eso sería pizkat como el Bilbota, ¿sabes? En plan, pero... Eri dago pillen pilotez aquí, euskaraz, baina bekila, esaten hitz baten bat, eta de repente esaten dizu, yo que sé, Josir. Eskerrik asko. No sé. Se ha quedado trabado. Ya, me he quedado trabado. Pero bueno, no sé si me he dicho como, se ve como con acento, la cosa bailan, tipo, nabaritzen dala, ez dakizu edo, adibidez, de repente hitzak acentuak egiten, tipo, jartzea guztiak janaz, eta ez dugu zentzurik, esatean, baina, Bueno, hori da ikasten zodelako. Baina, irabiz EITB bai ikusi ditu dala elkarrizketa bat baino gehiago, hostia, Murziako emakume batek etorri da Euskal Herrira eta urte batan euskaraz ikasi du. Elkarrizketa bat egingo diogu eta dauka Euskal Herriko, bueno, acento, en plan, ez deko, claramente, bermeotarren acentua, dauka, gu justo bilbotarrak izanik hemengo acentoa denez super neutroa, pues dauka, pues acento neutro bat. Baina orokorrean, entzun ditudan atzerritarren euskarak, nahiko... Es que en verdad, acento español, euskaraz, acento bilbotarra da, De eso no hay duda. Nik, bueno, sekula ez dakit, baina... Agustia jakin gabe, Zer? No digo, Agustia jendeak jakita jakin gabe dala. Hemen euskaitzen dira. Ikasiak, tipo ikasiak. Sekula ezagutu dan. Pertsona, euskara onena eta ez dakizer eta zen nire euskara irakaslea. Felix, agurren. Opa, Felix. Malagakoa da edo lako zerbait, etorri zen ona 20 urterekin. Kaixo ezekin esaten ere, kaixo. Etorri zen, bueno, voy a aprender euskera, sekula ifundudan euskeraren perfektuena tipo horrek dauk, oza, exagerado. Bueno, ia da, ni anaia badeko irakasle bat dela italiarra, eta ematen du klaseak euskaraz, euskarak izakaz izun, baina badeko acento, vaya mutilla serin... No, es que a ver, no sé cómo... Esto, pero es como... Estás cieguito, mutilla. Otro seiteste. Claro. Ahora no. O sea, a ver, está tal cual. Baina, badeko como nabaritzen da. Nabaritzen da arrabaritzen egiten du. Baina, gauza bera da, oza, badago jende orain, ingelesez ikasi eta ni adibidez, hello, my name is Sander, eta badago beste bat ingelesez ikasi eta, hostia, pero si parece de ahí, ¿no? Hori gertatzen da Latinoamerikarrekin. Joya. Da una locura, en plan, ez daki zergatik, baina Latinoamerikako jendea, ingelesez hitz egiten, parecen nativos. Eta nire adibidez orain, hizkuntza eskolan nagoela ingelesa ikasten, dekogu, pues bat, ez daki non gara, baina Latinoamerikarra agian hemen jaioa, baina niño, familia Latinoamerikakoa dana, eta ingelesez hitz egiten, dirudi, bertan, en plan, estatu batuetan edo erresumo batuan jaio dala. Gainera horrako hitzak jartzen tipo esaten dute, bueno, y nos fuimos al market. Un poco PR, ¿no? En plan, sí, porque ayer estuve no sé ni qué decir. En la discoteca, es la que nos sí, estuvimos en la after party. Porque ya sabes, estábamos todo el día... You know, always thinking, my friend. No, gainera horrako gauza, tipo, el market, lako zerbait gaitzat nutela. No, kristona. No, bueno, gure atalera mugitu baino lehen, dekogulako atal bat prestatuta, galdetu nahi nizun, zein da orain arte egindako paperik totxona. Ea, zuretzat garrantzitsa da, no? Edo zuretzat esatea, hostia, hau oso garrantzitsa zen niretzat edo lo que sea. Ez dakit... Drapukeo. Hilabetek dako lana. No, ez... Osa ez dago, hola, bat... Beira, lehen azentuekin jarraitzen, hola, paperik, luzena edo garrantzi handigokoa, baina ez da oso. Da, serie espainol bat, en fin,
dela Amazon Primekoa. No sé, tipo, sí. Da una apocalipsis, eta batean ez, eta orduan todos, hostia, no hemos muerto, ¿qué hacemos? Eta euskaraz dago, eta Andaluzian dago grabatuta. Eta orduan ni bigozten duen, ez da, ni prota, ni sekundario da, baina badauka, porque da serie bat, orduan badauka atal batean nahiko papera. Eta, no, azentu nahi dut, ze justo Andaluzian dago, justo nire pertsonaiak azentu gehien zeukara zen, eta ni tipo, lo estoy haciendo en un batúa perfecto, esto no, tío, por lo menos métele un Ica, o no sé, esto no tiene sentido que no hay gente diga, pero ¿qué dice? Y todo, estaba por ti, baina, ez zer diozu, zer dara bitzu, no? Es verdad. Pero, yo me he ido. Hoi esango nuke dela hola, proiektuan bertan indar gehien neukiduen pertsonaia, ze hoi serie batean asko hitz egiten, serien atal batean asko hitz egiten zuen, baina serie, ez da ezaguna ez ezer, orduan esango nuke Gilotinan, eta batarren, ez dut txeria ikusi, esan edut. A ber, gauza bat esan behar. Bikoiztu dan gauzetatik, soilik kulpa mia ikusi. Osorik kulpa mia, zera como lehen gauza eta osorik ikusi nun. Beste gauzak, begira, minutu hontan zen, nire, ni siquiera esaldi osoa, lehen esaldia, que malo soy, que lo quito, vergüenza, eta kentzen dut. Baina, begira, gaur estrenatu da. The Electric State. Bai. Netflixen, euskaraz dago. Ateratzen dela Millie Bobby Brown. Euskaraz dago. Eta justo gaur Twitterren ze pasatzen. Es que yo justo, ¿sabes qué pasatzen du? Porque aparece Millie Bobby Brown. Bai. Justo lehen, txiokatu dut, ze ez dakit, ze original da The Electric State. Bai. Eta euskaraz, Gidoian eta Xabier Alkizak jartzen du egoera elektrikoa, baina pantaiak euskaraz jarri du estatu elektrikoa. Ze, claro, dira, tanto estatua ze da, konfinatzen dituztela robotak estatu hartan, baina baita da, state de egoera de... Orduan dako, zein jarri behar zen, batek dio bat, eta bestia, egoera elektrikoa zen. Ja, eskori, bai. Horrelako itzulpenekin... Nola ditutezu? Egin fandu behatu nun Futuramako atal bat osorik, euskalen kondintzen dago, eta justos original zen The Late Philip J. Fry, zela, itxoko bat de impuntual baino o fallecido. Ze zen... impuntual, pero porque se pensaba que había fallecido. Es que os digo, berandu heltzen dena o Philip J. Fry zena, bietako bat. Eta orduan, bueno. Baina bai, alakoak, bueno, ezin da ezerrek, aukeratu behar da, bietako bat. Eta azkenengo honetan esan duzuna... Baina hoi, justo gaur estrenatu da, eta egiten dut hoi. Bi pertsonaia, txorakeria, da, oso txikia, pero hostia da. The Electric State, uste dela, Netflixen historiako serieri, pelikulari karestiena, eta uste... Historiako? Netflix. Bai. Netflixen sekula egin duen pelikulari karestiena. Eta uste, filmen top orokorrean, baita dalagola zazpigarrena edalako zer. Joan dala Chris Evans da protagonista? Chris Pratt. Un Chris. Un Chris. Hori da ateratzen denen Guardians de la Galaxia egiten del prota Guardians de la Galaxia. Joan zen a la revuelta. Egia. Aurkestera filma. Bai. Es super curioso, la verdad, en plan joatea... Pero bueno. No, baina, esan behar dut, hau bai ikusiko. Baina, jode, oso txura hona dauka, baina Chris Pratt bikoiztu Xabier Alkizak, que asko gustatzen zain nola geratzen zaion. Benetan, asko gustatzen zain. Xabier Alkizak, baina berriz... Claro, honek nor kudatzen du, Netflixek, oso tipo Netflixek hartzen du... Izan da zuzendaria, Xabier. Xabier izan da zuzendaria. Baina, Netflixen aukera da euskaraz ikusteko filma? Bai. Baina Netflixek esan zuen, film hau euskaraz ere itzultzea, eta tipo esan una cosa de TV edo... Netflixen gauza da, ze 2022an edo, ez dakit pantaiak euskaraz eta Kataluniako, ez dakit ondo zein izan zen, bultza egin zuten eta orain Espainiako gobernuak diru laguntzak ematen die plataformei gauzak hizkuntzak ofizialetan. Baina esen nik irakurri nuen behori,
zuzendu nazazu, porque agian neto ni puta idea. Baina zen diru laguntza horiek bakarrik Espainiar estatuko plataformei emango zieten, en plan, filmin dela Espainiar estatuko plataforma? Sede auki behar zuten. Osa, sedea, ez dakit nola zane, tipo, hemen eukitzea, ez dakit nola zaldu. Kanpotarra izan arren, hemen baldin bazuen, eraikuntza bat, hemen egiten bazuten gauza, Netflix Espainia ibidez hemen dago, ja egin behar zuten. Adibidez, Apple TV ez du egin behar, ze Espainiako gauzak Apple TV-renak estatu batuetik eramate dute. Baina nola, Netflix Amazon Prime... Apple ez diote diru laguntza duten. Baina... ez dakit nola den ondo, baina hori da, nola Netflix eta Amazon Prime Espainian kanpokoak izan arren badute Claro, dago ez da edo... Diruan maldutik. Claro, seguro es que hemen ere, pues... ordaindu barako diete, pues, egotagatik, Espainia estatua no sé qué... Ja, ez dakit. Plan tarifas o... Bueno, ala ere, badaude plataformak hemen badutenak, eta con resquicios legales de, pero pone esto no sé qué, se están librando, y no lo están, ez daude egiten. Baina bai, justo Netflix eta Amazon Prime ari dira egiten, osea, Netflixen dago ikusteko. Osea, Netflixen Play, audioa, eta basko. Bueno, basko jartzen du euskara. HBO bai jartzen du basko, uste. Gaur egun, aurkezten diren gauza gehienak euskaratzen dira Netflixen eta Prime Video, edo bakarrik gauza batzuk. Ia guztiak azpititulatu. Baina soilik igual hilabetean bikoizten dira. Bueno, joder. Bueno, justo azkenengo pelikula hau nahiko totxoa da. Osa ez da pelikula indi bat, que da askotan egiten zena lehen, eta un poco de nahi ditu euskaraz oraingo filmak, eta justo hau, hoi da. Hau nahiko potenta izan da, eta estrenatzen dutela justo estreinaldiaren egunean, porque uste dut baten gertatu zala, con los anillos del poder, en plan, orkestu zala seria, eta gero, 3 hilabete beranduago, atera zuten euskarazko bikusketa. Inusenten egunan. Bapatean zer non ikusik, inusenten egunan. Azkenik, igo dute euskarazko audioa, mondo guztia, jaja, venga, bai barregarria, jaja, bai, inusente, eta bapatean, jarri dute euskarazko audioa. Eta gara, hoi izan zen, eske, badokat ezagun bat, bertan lan egin zula, hoi izan zen estudioaren kontua, bikoizketa estudioaren kontua, ze... Zarasoak izan zitu edo cosa zen. Oso gainetik daukat ezea jakin da, baina nola, sekula zen bikoiztu euskaraz, olako gauza, gainera, nola esaten da, justo estreinerako tal, olako gauzak dira super zorrotzak de ez dela aurpegi ikusten, bake no se filtre, batean dena borroso eta soilik ahoa eta olako gauzak, ze ez zuten ez zer filtratzerik nahi. Osa, Madrilen normala da Spidermanen azkenekoa, dena beltza eta batean aurpegia ahoa eta, baina hemen sekula zen egin, eta orduan estudiokoak zeuden, ez dakigu nola hostia egiten den, eta orduan tardatu zuten pila bat, kesi grabatzen, gero batean ja suposatzen estreno egunean, batean ja ikusten zen aurpegita, hostia, esken, no kuadra, eta orduan, osa, izan zen, estudiaren gauzan, nola sekula zen egin euskaraz, olako zerbait ez zekiten ondo nola eta arazo pila egon ziren. Ke movida. Baina, bueno, gutxienez, bigarren demoraldia ja, ondo dira zen, ikasi zutela, ez dakit. Bueno, hori praktiketan ikastu. Claro, bueno, baina gauza bera da, osa, ikusten baduzu ETBek bikoiztu zuen lehen animazioan abestiak zeuden, esate duzu, no ez dakit kantzatu. Bueno, ez dakit diren, animetako abestiak? No, baina esate, igual, lehen seria bikoiztu behar izan zutenean, eta seria dela tipo musikala eta abeste dutela, ez egon inor zekiela, hola adaptatzen da hau harako ez dakit zertu, baina ikustu oso arraroa da, ez? Baina, bueno, egite duzu, eta ikastu. Horrein etortzen bada, Spider-Man 4, Tom Holland Returns, ez dakit, eta bikoizten bada euskera, no creo, pero bueno, bikoizten badaz, ja, ikasita dute. Oituta oso, ja ikasita. Ikasita dute, Bueno, pasako gara beste aledara, egitera atala, ia berzen irteten den. Amorro bat egitze, da como, asko itzen dugu baino, Ezerri buruz. Claro, ezerri buruz. Oso curioso da experiencia. Bueno, botatu barko zara beste batean gehiago hitz egiteko. Bai. Mantendu zinteztete. Hori. Bueno, aldatu dugu spot berria deko gorain. Vale, orain, prestatu da Natala. Vale,
hainbat klip prestatu ditut. Klip hauek atera ditut film eta serie oso famatu batzuetatik. En plan, rollo top películas de la historia del mundo, ¿vale? Eta helburua da, pues klipa ikustea, klipa gazteleraz dago. Eta gero, guk modu improvisatu batean euskaratzea. ¿Vale? Sin más, ez dauka más misterio. Ez dugu zertan ondo egin behar, oza, burua da baten edo bitan edo nahi dituguna ikustea gazteleraz. Badakit batzuk euskaratuta daudela, baina, bueno, la grazia da guk saiatza euskaratzen klip edo estena hauek, ¿vale? Orduan, en sí... Y yo Juan Type challenge. Hostia, Gizon y yo Juanek hori. Pero yo la pillo... Partes un Doraemon. Buena idea. Bueno, orduan, hiru klip aukeratu ditut, agian luzegiak dira. Baina, bueno, bestela egin dezakegu como bitoma edo kesata, gero nik postprodukzioan editatu dezaket. Ez dakit hau gero publikatu alko dudan, porque edukiko du copyright, baina por todos lados. Baina, bueno, for fun. Bueno. Orduan, zuek ikusiko duzue ez dakit non, eskin honetan behan ikusiko duguna gu orain. Edo ez dago gure kamera tipo como de... Nola? O sea, kamera... bueno, gu txikian. Bueno, ahí da. Bai, igual. Baina, ez dakit, claro, agian solapatuko daudia, porque, claro, entzungo gartik eta ez daukat kaskoak irurentzat. Orduan hori izango duna movida, pero bueno, full improvisar. Lehenko ikusiko dugu, vale? Ja, igual volumena jaisten dut. No, ya está, ni men aldatu dezaket. Vale, ok. Sí, ez da reacción... berrezkoa soinu asko ez. Lehenko estena. Joder, se va a ser mortal. Ez dakit la gaztera, ¿no? No, segit. O sea, bai. Perfecto, es que todo. Vale. Uy. Bueno, pa'l Josu editor. Bat, bi, hiru. Ja. Lehenengo escena. Vale, claro, pertsonaiak banatu hori. ¡Mark! ¡Capitán! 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 Mark. ¡Hijo mío! Lo noto. Noto todo lo que sienten por el fútbol. ¡Descubre todo el poder de un dios! Sabiduría divina. Lo he comprendido. Lo he comprendido, abuelo. ¿Te vas a rendir? Pues ya es demasiado tarde. ¿Cómo? El abuelo sacaba la mano izquierda para la mano mágica. Lo hacía para acumular la energía del corazón que se encuentra en el lado izquierdo del cuerpo. Y así se introduce esa energía al 100%, no en la mano izquierda, sino en la derecha. ¡Sabiduría divina! ¿Qué es eso? ¡Es magia que supera el poder de los dioses! ¡Esta es... ¡mi mano mágica! ¿Qué? ¿Cómo? Esa es... ¡Por fin! ¡La mano mágica! Vale. Bueno. Hau izan da estena. Joder, vale, eta lau Baina, segi behar dugu bet. Solo Mark izan barko zara. Obviamente. Ebe segi behar. Sí, izango zara beti protagonista. Vale, ondo. Vale, agian luze gara meakaz, que moste hau non mostu dezaket. Bai. Orduan. Baina, jaitsi volumena 100%. Claro, es que zure okaso ondoan. Baina, esan Elura da, orain badakigu zein den la historia. Historia da, daudela azkenengo partiduan para izateko Japoniako ekipori, o sea, bueno, sin más. Daude contra la Academia Zeus, oraindik ez dauka, da la Academia Zeus da besta, ez dauka la mano mágica, eta lortzen du azkenengo partidu honetan, ikusten bere aititeren eskularruak, esatu du, hostia, orain badakit nola egiten den teknika, así que egiten du la mano mágica, eta galditzen du el disparo, que da la sabiduría divina, en fin. El lore da, transmititzea, o sea, ez dugu zertan esan behar hitzez hitz Markek esan duena, baina badakigu el lore, orduan, pues guanteak ikusten en plan, ostra, Aitona, orain badakit zer esan ez. Claro, hori esan dugu...
berez esten, gertatzen dana, ez du inventatuko. Obviamente, a ver, inventatu. Tipo, ni inventatuko nun en plan, pero es claro, tipo, Mark esate... Claro, ni ikuskidanean hemen zeukala hau, esan dut, hostia, dilista, goza, eta gero batean agertzen zen, ni betxatu neukean, Amonaren dilistek indarra eman didatu, jo que sé. Bueno, iba duzu hori egin bez. A ver, claro, ez da, esatea, gero guadatu ezakegu, pues en vez de, esto supera la fuerza de los dioses, va esatea en plan, yo que sé, ahí va la hostia, baina, zer egin du honeko, yo que sé, eso es de aquí, improvisatzen egin. Baina dinot, zuen ustez, Amonaren dilistak ondo sartzen badira ben, un poco el lore, siguiendo, badago egiten la mano mágica, es esatea en plan, me voy a comprar una barra de pan. O sea, lo che... Tío, pues ni con un loco. Es que ya les acordatzen. ¡Barra de pan! Claro, Bueno, ez dena enprobezetzen dugu, vale. Zuek izango zuk, Mark izango zara. Ez naiz zertaz akordatzen baino, venga. Bueno, zuk, hau mugitzean, Mark, zuk, hablar. Horren ingo da, jeitzi volumena, utxikut como oso basu, pues, agian entzungo dugu pizkat, esaten duena, baina jakiteko noiz hitz egin behar dugun. Eta guk izan gaitezke. Tan mal. Ni izan nahi duz el Zeus este. Vale, vale. Eta ni izango naiz todos los extras. Vale, uste dut. No, bueno, baina, estrekin, oza, eta tindran, laguntza izu. Vale, hori, hori, perfecto, vale, me parece ideal. En plan, beste... a ver, hau meterzen dugu dinamiko. En plan, beste, urrengo estena asko zerrazagoa da, bakarrik 3 pertsona hitz egiten dituzte, dutelako, orduan normal, gaitezko beto lana. Baina hemen justo hauz pillo bat. A ver, es que ya esto se testo inguru osoa, ez ekizte pasatzen zen... Pasako pizkat. Oza, eso yo soy Bueno, botándolo el tiro. Oh, ahora lo siento todo, gracias abuelo. ¡Mano mágica! ¿Qué es esto? ¡La fuerza de los dioses! ¡Oh! ¡Ha descubierto la mano mágica! Bueno, vale. Primera. Vale, baina jarri la lehenengo escena. No, me hau da berriro, pero lehenengo escena, berriro. Ah, vale. Vale, itxain. Patxi! Txo! Patxi! Txo! Esene arabe! Oh, ene bada. Oso indartsua da, ez da egite. Txokitik atxeatan, nola ba! Ez zaitut gola sartuko! Legea eta zalero! Daikoa eta la bizarra! Aitonaren eskularruak! Oh, bihotza, Oh! Tío, es kriston zaila da, Oh! Ze? Ba, ze egiten nahi zara, txo! Ni hemendik... Ze? Hau Sabino aranatik... Sabino aranen... Buah, es que esta construcción es algo, tío. Ego dugu berriro, porque gau egiten como gauz barrezka. Tío, es que da super zaila, es que... Oso egiten dute, ez dakizu noiz egin dute, Nire ari zoitza egiten dazu Sabino aranan. Literal, zegoen markitxe egiten dazu Sabino aranaren no sé qué. Es que nire como ideia osan, esatea, claro, hau jainkoa da, porque da del PNV, da jotakoa, eta orduan... Es que claro, hasta esa guztia, porque otra esan barren ez da pentsatu. Ya, es que nien nahi zagoratzen Bueno, oído un poco la magia, maravilloso. Ya ikusi dugu zein da magia. Una mano mágica. Bueno, venga, va. Bigarren zaiak era. Sí, peor. Bueno, venga. ¡Capitaña! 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 Seme! Bai, nabaritu dezaket, oso indartsua da. Nire euskal arbasoen gatik. Hau zuretzat! Jainkoa eta la bizarra! Baina, eskularrua oso itxusiak, ez dakit aitorrenak. Oh, honek balio dit, bai. Ieba! Baina zer de montre? Nolatan ari zara, gure EAJ-ko... Zer?
Batzokian, diristak jan nitun, eta oso bero daude. Zea hemen, nabaritzen dut, oso bero. Aitonaren dilistaren indarra nabari dezaket. Baina, zazpikuta, Nacho! Barne indarra, tori! Mano! Ze! Oi bat! Toi, eskupilota, bim! Eskupilota, bim, pam, pum! Oez, falta! Nola? Eskupilotaria benetan! Hori bai, arrai! Nola gutxi! Tío, te lo juro, es terrible. Baina, ver, Kriston... A ver, ella sí no me pueden bigarren este nao. Es que gainera inoizka itxi... Bigarren nao. No. Es que gainera animea, pum. Ya, osea... Itzegiten hasten da, planoan salto horretik, ez dizu denbora batean. Hau da pertsona realen film bat. Vale. Horrez zaudete. Hau, Los teleñecos. iruretatik uste dut luzeena dela. Baina, bueno. Pero horrekoa luzea zen, right? Presto, bueno. Igokot berriro volumena, enteratzen. Zela esan duen, Madre mía, te lo juro, O sea... Kriston saia. Vale. Ya salto egin dut! Bueno. Dicho bien. Josu que es lo ladito. Elizabeth, cásate conmigo. ¿Crees que este es el mejor momento? ¡Es el único momento! Te quiero. He tomado una decisión. ¿Qué decides tú? Ven, irudera osko elbia eta bako. Un poquito. Queridos hermanos, estamos hoy aquí reunidos para acabar vuestra lucha de malditos canallas. Elizabeth Swan, ¿me quieres como legítimo esposo? ¡Genial! No, veía era un poco relleno de pelea. Por lo menos estoy de raza muy tan ¡Como legítima esposa! Es que el ridículo no. Ya, ahora arrarba. ¡Que la salud y la enfermedad! ¡Aunque la salud sea lo menos probable! ¡Sí quiero! ¡Que os beséis! Esto es ridículo, esto no, o sea, es una locura, o sea, parece cosa insólita. Me hacen bien de gracia, en plan, que sea. En plan, justo escontzea, pirata... Ya, que tengo... Borroka baten... Piratas del Caribe. Osa, guai dago, pero... Nik ustea... Osea, no le... Arraro da, bueno... Serie buruz itxe ingo du, no sé si es la cosa. No, pues, eskuntzaena, pero... Bai, eskuntzaena. Sartuz, jo que se, en plan... Vale, lehenengo, pertsoneak banatu behar ditugu. Bai. Nor nahi du izan Barbosa, nor nahi du izan Neska, eta nor nahi du izan Mutia, ez dakiz. Elizabeth eta beste Eta ez dakit nola ditzen den. Will. Aukeratu zu, non ikusten duzu... Gero adibidez, hitz egin ezarren pertsonaiak sartu ditugu hitzak adibidez egiten duenean Barbosa en plan betik espata, hor esan daiteke Xiripost. Xiripots, ez dakit nola den, Xiripots, euskal
Mitik pertsonaia, Siripoch. Bai, no, baina ez dut despezan da la película. Yo es Ez dakitze urte... Bueno, a veces... baina... Tío, Siripoch. A veces se raya. Pero hau, Bilboko gauza izango da. O Mitik. Pues esan diteke. Hombre... Mielotxin. Siripoch. Bueno, zer nahi duzu izan? Zer dago esaten lurroke alberno gaude? Bai, bueno, sin más, galdetu du... Zazpitetan, bueno, da igual. Hau bukatzean. Siripoch? Bueno, no izango da Siripot. Nahi duzu erromantikua izan? Edo nahi duzu izan... Kapitan Barbosa! Claro, Kapitan Barbosa izan behar du acento Barbosa. Venga, zua Kapitan Barbosa, eta listo. Eta zu mutilla eta ni neska. Edo nahi duzu izan neska. Vale, mutilla, ya por poner. Venga. Full improviso. Venga. Azkena, asko zore dago. Es que ya, eres akordatzen, esate dutenare. Pero ni idea, tal cual, Maite! Ah, no, que yo soy la chica. Berriro. ¡Ez alduzu! Entzun, arraio! Entzun! Ez alduzu puzkerru zain... Baina, uste duzu momentua dela. Ez dira zutxe baitzen! Ez alduzu puzkerru zainik nabaritzen. Benetan oso laskarria dala. Denbora guzti. Egia esan da bai, Barbosa! Ez dau puzkarru zainik? Zer! Barbosa! Ja, beste mokiekin ezin duzu defrein! Ja, a ver... Eskuak horriak dituenak izan da, ea! Begiratu eskuak, a ver, zu nola ditu eskuak, bai? Dorako dituz eskuak, Elizabeth! Nesto utzi Benetan inotzut ez! Bai. Ez ditudala! Benetan Will, nire eskuak zuri dauz! Zuri-zuriak alau horri bat bezala! Iepa! Bale izin egiten dut. Orlando Bloom! Zure eskuak nola daude, a ver! Esa begira eskuak! Mesitxi bat? Tori! Hostia puta! Ui! Ja! Oso gaizki zaiten duzti! Guarrindangi! Que jo ez dut ia ez ere zitzeiten, Ja, gato! Tiratu! Bueno, Hirugarren este da, hau laburrena da. Por Dios, beste bat. Eta da, en un banco sentados. Hau oso lasaiena da. Gainera guztiak izan dira como superdinamikoak, Hau lasaiena da. Bizilagunak. Hau Zikono di. lasaiena. Guazen. Bueno, a ver, bigarrena... Muy bueno, se improvisaba, la verdad. Hombre, ¿dónde? Bolchenes dando como temática. Ya, bueno. Ay, bueno. Azkena. Hostia. Hirugarren escena. Soy Vani, soy Susi, soy Cindy, soy Jessie. Y yo soy Fructuoso Martínez, dueño de Talleres Fructuoso Martínez, chapa y pintura. Hasta hoy lavar su coche era una pesada carga, pero esto ha acabado. Por el mismo precio, convierta la limpieza de su coche en un viaje al país de las maravillas. Entra en un nuevo concepto de taller. En Talleres Fructuoso Martínez el lavado es toda una experiencia. Por el mismo precio le lavamos exterior, interior y... los bajos. A
ver, echa un momento bat. Vale. O sea, ya de por sí. No. Este bigote. Qué locura. Este bigotea ya es horrible. O sea, en vez de improvisación solik, puede ir a peor, a ver explicar esto. Sí, y son nacionales. ¿Qué? Fructuoso Martínez. A ver, ¿qué ocurrido es eso? No, sin más. Vale, Fructuoso. Son Fructuoso Martínez, zuk narratzailea, en plan esaten duena, aquí limpiar es... Pero ahí está Fructuoso, bera. Ez da, bera, da, besta zuena. Chapa y pintura. Hasta hoy lavar su coche era una pesada carga, pero esto ha acabado. Por el mismo precio, convierta la limpieza de su coche en un viaje al cielo de las maravillas. O sea, hau zer da? Ahora los Serrano te lo saia. Bai? O sea, la movida da Fructuoso Martínez, o sea, Fiti. Le va mal el negocio. Es, daka un taller, eta orduan ba, esaten klientera gutxi du, eta orduan egiten du voy a ser empresario, eta jende gehiago kartzeko, pues, kontratatzen ditu neska batzuk, garbitzeko kotxeak, eta bueno, kapitulo horretan, pues, mundu guztia joaten da horra garbitzera, bizitzeko la Fructuoso Martínez Experience. Jendeak nahi duelako kotxea garbitu. Edo, bueno, orduan, Vale. zu Fructuoso Martínez, narratxela eta ni neskak. Osa, esatitut lauitz. Vale. Ondo, galdera. Es... Bueno, Vale, nini, buruan lau ploteatzen, Bien, chicos, bueno. Tío, qué locura, Es que está aquí donde quiera mano para que no me... No sé, no... No, ni... Esan dizuet, zinemako film eta pelikularik hoberenak aukeratu dituena. Hombre, Oscarreko... Fructuoso Martínez. Bueno. Eleni naiz, Mikaela, jaioni. Eta ni xanti naiz! Egarrak dira eskatxa gara... Ba, nahi izateko tan kotxa garbitzea, ala eskopeta? Mesedez, emaiko zu diru. Hain diru gutxi dugunez, ez dakatea arroparentzat diru. Horregatik egiten dugu iragarkia, dirua behar dugulako. Ez beste zergatik. Benetan, xantien gazteluan sartzeakoan eharra izango da zu esperientzia. Eskopeta arbituta, ala eharrak fregatzea, ¿cómo se dice? Buah. ¿No lo sé la movida esta de, no sé qué, ferratxera, que era como... El chipiroia garbitu, ¿no? Ah, también es buena. Oye, gozen dute. Oso espaldi bideo bat Instagramen. No, baina, dago bat dela, no sé qué, ferratu. Ez dakitzet. Espata. No. Bat da eskopeta garbitu. Oye, un momento. Edo zer da? Txipiroia garbitu. Chipiroia garbitu da... Klunk. Wank. Ez ez wank deitzen dala. Wank? Baina zer da? Paja. Merli euskaraz dago, perdón, yo ya lo miro. Eta orígenes esaten zuten Vladimir, una paja y a dormir, bueno, catalanes. Está claro, hay que decirlo en euskera. Escuché, lo mejor que he oído en mi vida. Baldomera, bustan astindu eta oera. Hostia, Es increíble. Baldomera, bustan astindu eta oera. Hostia, O sea, nik nire egunerokoan... Bueno, a ver. Baldomera, bustan... Baldomera. Ez dut egiten, baina esaten dut, no? Bai. Bueno, Baldomera! Badakit nahiko kaotiko atera dela, baina, bueno, zer ditu zaizu? Erra. A ver, yo qué sé. Bien, de hecho, hasieran zen, pues, bueno, beste bat, baina, bueno, atera da. Bai. Eta ondo, no? Bueno, nire behitxat ondo pasatu dut egiten esta txerrada. Es que niri beldur natet, abikotzen. No. Zentsura bibida! Ez dugu ezer rarorik esan. Ezer rarorik esan.
O sea, agian ezin dut digo por el copyright, por lo demás, zer egingo dute... Por favor, Los Serrano. Espero que tengáis copyright de Los Serrano, por favor. Los Piratas del Caribe seguro. Bueno, hemen agurtu barko dugu gaurko maketo saioa. Bai. Así que eskerrik asko Spidermander 3. aldiz hona etortzegatik. Placer bat da zurekin hitz egitea. Dios. Es que tengo el volumen alto, te lo juro, Hello. Vamos a saltar. Hola. Dime. Mi casa. Osa, gauz gonbidatuarekin, oraintxe bertan bukatuko dugu saioa. Está siendo grabado. Soy tío. Es que arazo bat izan dugu Bilborroken eta nire etxean gauz grabatzen. Gutxi barru, en plan, 5 minutu barru, ya bukatuko dugu. No, saus. Vale, perfecto, vale. Ok, chao, agur. Listo, después de esta breve pausa. Pausa publicitaria. Vale, Bari, sin más, eskerrik asko. Sin más. Zer zauzu iratzen? Zauzu horra begiratzen, no sé. Dena. Maravilla de verdad. Eskerrik asko, joder. Setup. No, bai. Bueno, bai, etxoin, esan dira suscribir tortegatik da, ez du. Bai, hor, placer bat. Placer bat. No, dinot, urrengo arteia beste baten... Etorri zaitezke Bilbora ez maketo saio bat grabatzeko, simplemente gurekin eguna pasatzeko. Termina complicado. De hecho, claro, etorni ez da arrebarekin egon. Ez da arreba bere pixu kidekin eta batean, qué bien. Vienes a visitar a tu hermana. Y yo, sí, por eso he venido, bai. Horrexegatik, bai. Es que Bilbora etortzea, es que... Bidaia ondo, pero es que hemen egonda, Bilbo da... No sé, me agobia bien. Bueno, Donosti se lleva la palma. Vaya, Donosti, jende asko dago... El lau aldiz. Tal y suficiente. Bueno, venga, bai, etorri con él. Bueno, a ver, gube ion gaitezka, sacamos un poco... Egun no joten naz Donosti, la claro, zu Donosti ikaste duzu. Egin kolaborazioa. Bale, egun guztietan egiten dut hor... Bus geltokia. Antiguo. Egunero? Antiguo bus geltokia eta Erona. Jo, bar. No, es mortal, Ni lagun bat, hemen ikaste dut hasieran hori egiten zuen, pero ya esazun una mierda eta hemen da kapixua. Ni aska azkenen gorta denez eta kaso utxin egiten dugunez, pues ba. Ja, pa eso. Egin behar dugu baten, baina kuadria mobilizatzeko es imposible, joa eta Iruñera, eta Arkakusorekin egun pasa. Joan gaitezka autobuses edo kotxes, edo que sea, eta joa eta asteburu batean, ja martxoan lortxo dugun egun bat kuadratxa danok, edo bueno, algunok, porque con que vayamos 2 personas, a mí me vale. En plan, ni bakarrik ez joateko. Joan nahiteke zurekin. Beira, ben, dura gutxi Arkakuso Donostira joan zen, ez dakiz grabatzera. Vale. Eta bidali non Instagramatik. Hala! Nondik anibiko zea? Eta zazian, beira, ordu honetan jokinekin bazkaldukoet gero ebazu etorri. Eta gau, geratu ziren como behartuta, no? No, baina ez nintzen joan eta ez dakit zergatik ondo. Eta, klaro, orain dago tipo. Eta esan avisatu. Ez que, esan zidan. Bueno, esan zidan igual tipo como idatzi zies. Azkenean enun, idatzi. Ez que, Spidermander, eta bezango bizut konfiantza deko dako zurekin. Bai. Eta grabatzen, grabatzen. Espabila, tío. Espabila. No, baina, adibidez. Durango. No, planotik kaupo. Durango fue mortal. No, baina, es que, sin más, o sea, ez dela, ez dago larazorik, baina, claro, uste genuen Durango kaso karatorriko zinela, eta, buen plan, eta, non dago Spiderman, es que ez dugu ez da mesu bat ipini, no sé qué, tal. Eta, gainera, bidalen izun mesu bat, en plan, ondo zauz, erratik ezara etorri, no sé qué, eta, esen izkean mesuak erantzuten eta ni, bueno, pues se ha muerto. En plan, es que hori se ha muerto. Eta gero, deskubritu nun Arkakusoren... Arkakusoren bategatik. Arkakusoren zuzenen zegoen Spidermander idazten, eta galdetu nien zergatik ezin etorren. Es que busa galdu edo lokartu nintzen, eta lotxa ematen zian erantzuten. Tu Spidermander, en plan, mesua de lokartu naiz. Eta listo. Es que, claro, izan zen... Bueno, no tengo perdón, no. Bueno, no hay perdón. Hoy, aurreko egunean ja banekien ez, eta altxatu nintzenean, esaten, aurreko egunean, bueno, igual mañana encuentro una solución, altxatu nintzen,
erabat aztuta neukala den. O sea, yo no sabía. Eta batean ja, bazkaldu ondoren, porque es que yo tenía 40 mensajes, no sé. Eta batean bazkaldu ondoren, no sé si Instagram esatu nintzen, eta batean zuek. ¡Apa, bedo! ¡Ay, Dios mío! ¡Ay, Dios mío! Eta batean zure mezuak irakurita. Hombre, yo creo que dije, ¿qué es peor? No responder o responder 7 horas después, ¿no? Nunca nada duda existencial. Bai. Bueno, bari, placer bat dara zurekin egotea, disfrutatu zure txapelaz. Hostia, txapela. Eta listo, poco más. Vale. Agur benure eta jain yogur. Bai. ¡Escribame! Bai. ¡Ahora! Vale.